Bueno, nik uste hori sortu zala ideia ba, itxas hartzen den, primera linea de playa. Esango nuke, ze aian geunden. Ota zeun idea bat, ba, izaten, ba, izan behar duela itxasuak, hori, ba, maila zilot zehala, eta, ba, bueno, hasi gaien, ba, bueno, ba, metro, ba, 2 metro, ze, 2.000 urterako esaten dute, ez, ba, metro batuko, ez, gehiago, dana, honeaino, aiaino, hemen aian, ondartzea goteaino, eta, ostia, bale. Eta, bueno, ba, pixka bat ide hori botata hori gara, ba, jun ginen pixka bat bueno, ideari bueltak ematen, eta nola izan ziteken, eta gure artean hitz egiten, eta bueno, ba, ideaz aparte, ba, bueno, ba, gauza gehiago berdi, eta orduan ba, bea, momentu hartan bueno, ba, barruan gaude eta zara eta bar, ba, EITB-dekin hitz egiten izan, eta bueno, ideia planteatu ziren, ideia planteatu eta erabat zein arte ba, denbora bat juntzan ba, ITB-ek azkenengo bueno, baiezkoa eman arte, gaina orduan txe zebiltzen ITB podcast sortzen Bai. baita ere, eta bar. Baita esango nuke, hori, ba, zirkustantzi batzuk sortu ziala, ez da hortik sortu da Ulu Media ere, bai. Bai, bai, Ez, gure proiektua hortik sortzen da. Joan ere, ba, zegoen balintzetan zebilen, denok ibiltzen nahiko, ez? bai. Archipelago ginen gu ere, ez? Bai. Eta hala juntatu ginen proiektu honek bultzatuta gehien bat, eta gero, ba, bueno, ba, honek ekarri du geroko olatu, ez? Erronka bat, denontzat. Denontzat ez dugulako inoiz egin horrelakorik. Hor, anedota poli bat dago da, Joanek eta biok bizi izan genuen Aitziber Garmendiarekin. Ez. Eta zan, nahi zuen, baina nik aholakorik ez dut inoiz egin, ez? Guk ere ez. Eta hor duntzen, danontzat pixkat, eta igual gidoitik hasita, ez? Ba, bai, gidoitik ere, bai, zeltasun handiak, bueno, zeltasunak. Bueno, pelikula baten sartu ezakezu informazio asko, plano eder baten, ez? Eta mutu baten, eta... Baina hemen ez, hemen informazio dana entzumenetik sartu behar denez, idazteko era, akotazioak egiteko era oso ezberdina da. Nik esango nuke denok ikasi dugula lehenengo denboraldian, horta. Abantailak ere baditu. Komiki esatea dela pobren zinea. Baina, bueno, hau ja, al kubo. Ose, esango nuke, ze horrelako gauza bat audiovisuala eaten egin berko nuke, bueno, Netflix, HBO, edo horrelako aurrekontu erraldoi bat izan berko nuke, eta aldiz egin dezakezu horrelako gauza bat, nik uste oso produktu duina gatu dana, eta sinesgarria dana, ez dana... Gorbeiako badiatik itxas mila batzuetara, Ernio uhartetatik edo. Pena zen, pena handia, baina horrela zen. Azken olatua, hirugarren olatua, 2023ko apirilaren 23an iritsi zen. Aventurazko historia. Ba, kutsu oso klasiko batekin gainera. Aventurazko historia klasikoa da. Beti aipatzen duen, Emilio Salgariren aventurak eta holako, ezta? Dago Mangladia, da jungla, itsasontziak, piratak, guk, bueno, korsarioak edo itsaslapurrak ditu ditugunak eta bai badu Bai, da, klasiko eta eraberien, ba, edo Mad Max, edo... Mad Max. Edo, oan gaur egunean dauden beste serie, Europako tribuen bezalako serie, Netflixekoen olako kutsu bat, edo, ere badaka, baina, bueno, ba, hemen dikane ina. Eta, nik uste, ba, Euskal Herrian eukidun arrakastan puntu bat hori dela, esatea, jo, ba, hemen egin daik, oza, txukun bat, eta, eta hemengo erreferentziekin eta hemengo ba, ez dakit distopia baten sartu gaitezkela. Bai, bai. Beste esango bestela gezurra esango nuke disfrutatu ez daunikan, ba imaginatzen ba urperatzen herrialdiak, ez. Hemen za ba urperatzen Gipuzkoa erdia, esa Bizkaia, eta Gargangatzeia, Urbasako kaia eta jantzi kaskoak eta murgildu istorioa. Pentsatuta dago entzuteko kaskokin, alik eta kasko beagokin gainera, osea, bueno, beti kontatzen du gauza bera, osea, ez erabili Albia gaur erabili dituan Albiako kaskoak, ez da trenen opa egiten dizkizutenak. Ezek eta kasko batzuk eta bueno, eske claro, San Salvadorrek eta Koldo Koreak egindako lana izan da. Osea, lan zinemarako egiten duten lanen parekoa. Bai.
hau dala fikzioa edo kasu honetan fikzioa eta bereziki agian arraroena fikzioa da, ez? Baina baita beste eduki batzuk entzuteko beste modu bat eta hain zuzen ere audioak hor markatzen du diferentzia, ez? Entzun dezakezula eta atentzioa jarri dezakezula beste goza bat egiten duzun bitartean. Egia esan, historiak kontatzeko sortu ziren. Kobazulotan lehen da biziko zeaken historiak ahotsezkoa ziren. Entzuteko. Kontatu ite ziren. Kontatu eta entzun. Zuan inguruan, bak izese behin, torri zen, bak mutu bat. Lehen da biziko podcastik. Santi, akuratzen zen, proposatu zigun avatar txikiak egitea, ez dakite, ba igual karatuletan jartzeko, eta erabiltzea aktoren aurpegiak ba, euskaldunontzat nahiko ezagunak direlako batzuk, ez da, Bera Etxe eta Eneko Sagardoi, baina Oierrek eta biok ezetz esan genien. Okay, hori irekita uste gara. Hori da. Bore, egiteko gogoa eta egiten ari gerana, ez? Bideo honi jarraitzeko, bai fikzioa izan, bai erreportaia izan, bai beste, bai beste formato eta estilotan, bai, eta bueno, bai idea bat ditugu eta ea ateratzeko aukera daukan. Lokala egitzen duen lehenengo gozatzen. Falta zaigu egoitza benetazkoa. Irrati ez ari da irazio. Bai. Eskerrik asko.